iparralde. Eta ze gutxi dakigun berataz ezta. Mundu guztia daki Bizkaiko hiriburua Bilbo dela. Baina zenbatek daki Nafarroa berako hiriburua Donibane Garazi dela, Eta Lapurdikoa Hendaia. Bai, Baiona oso polita da. Bueno, baina politena Baiona txipia da, Gainontzekoa turistentzako amarru bat. Horretan Indonesiara ni urtero EHZ-etara juten naiz. Bueno, behin, txortan egin nuen EHZ-etako gazteluan. Eta gainera bidaxuneko gasnagile peto batekin. Eta aurten ere, maskaraden ikusterat. Ulertu ez dut askunez. Omen dira bi ekipo arraro jantzita, eta gero dago beste bat beltzez, rollo Batman, eta gero batzuk ezkontzen dira, eta gero dantzatzen dute pila bat. Aurten, goizetik gauera adi-adi. Eta negatzen dut ja, la hostia. Falta zait, xiberutar bat, 7 probintziak osatzeko. Eta hizkera, ni maite minutan nago. Aurreko jo nintzen asteburu pasa ezpeletara. Eta hango gure ez nien ezer ulertzen. Hain hizkera antzinakoa daukate, hain desberdina. Esaten dute, ege, i. Ni saiatzen naiz, area juten naizenean, beraien euskera egiten, ez? Bereintzako euskera batua oso arrotza da. Eta gero juten naiz kuadrira eta eskapatzen zaizkit esaldiak. Lagunek iten niz, edo prefosta. Bueno, lesken egunean poteo. Gauza bakarra dago, iparraldekoak hitz egiten entzutea, baina politagoa. Iparraldekoak kantatzen entzutea. Biltzen dituzu lazoago xiberutar ostatu batean, eta aluzinatu egiten duzu. Zuk ere, baldin bazunu. Batzuk esaten diote obsesionatu nagoela. Iparralde maitatzea delitua balima da, gora delinkuentzia. Eraman azazua galderetara, bere terretxe eta Martin Aralde bezala.